Ba, hu ezagutu neban soziologia ikasten nenbilen garai horretan, gu soziologia hasi ginen Euskal Adarretik, eta lehenengo 3 mailak baino ezin izan genduzen egin, laugarren eta bosgarren maila gaztelaniako ekaz batu behar izan gintzizelako, bueno, ba, orduko ikasketa planak horrela zirelako. Eta, bueno, ba, hor somatzen neban gabezi bat, Euskal Adarrean emoten oskuen irakasleak eurek bebai ueun sartuta egon ziren, ba, Xabier Ayerdi, Iñaki Bárcena, César Martínez, eta, bueno, ba, horrek bebai lagundu inoskun ezagutzen. Eta, ba, kafetegian ordu batzuk pasatzen genduzen, kartelak ikusi genduzen udako ikastaroena, eta, bueno, ba, holan. Bueno, ba, nire lehenengo esperientzia egun udako ikastaretan, Iruñako udako ikastaretan izan zen. Zer aurkitu neban? Ba, beste mundu bat, egia esateko. A ber, gaur egun gure umeak oso ohituta dauz, ba, bai ikasturtean zehar, nola uda partean edo opor garai horretan, ba, eskolarekin hortik joateko astebete, edo nazioarteko edo elkartrukaketak, edo kampus batera joatea, baina gu, holan, 15 egun, 18-19 urtegaz, apenas urtean egon gintzezan, eta 15 egun larra honan pasatzea ja izan zen esperientzia potentea. Gehi gero, nik akorduan dekoan gauzarik eta politena izan zen, oso saltzeroa izan az betitik, eta, bueno, disiplina artekotasuna asko gustatu izan jata, ba, batetik edo bestetik edo edatea eta elikatzea, eta hueuk aukera hori moten zeuen. Goizean edo arterauko egunean behituten zendun egitaragua, eta esan duen, jo, ba, gaur ez dakit nor dau glotodiatika zaian. Joango naz lehenengo orduan. Edo arrastien maingurua da antolatu deure ez dakit nongo zailekoek gai honen bueltan. Jo, ba, gozada bat zan. Eta gero, ba, bueno, ba, bazkal orduak, klasen osteko juergak edo beste barik. Bertan ordu txikietara arte lotu, ba, bueno, zeru izarratuari begira eta berbaz, bueno, oso une bereziak eta espezialak izan ziren. Bai Iruñan eta geroko urtetan Baionan be bai. Bueno, ba, ikasle egon nintzen urte batzuetan sail ezberdinetan, egia, osea, ez neuen bilatzen soziologiari lotutako ezer, konkretuki. Ba, bueno, urte batean izan ziteken glotodidaktika, beste urte batean izan ziteken bertsolaritza, beste urte batean, bastakit, komunikazioa lantzeko tresnak, eta gero bai, ba, bueno, igual norberaren inkietude politikoengatik edo soziologiako sailburutzan sartu gintzezan, orduko egoera politikoa ez zeukan zerikusirik gaurko egoeragaz, orduko denboratan ba, igual faltan botatzen ziren berba egiteko modu lasai edo aske batean hori berba egiteko guneak, eta, bueno, ba, hortik jo genuen, eta hori izan zen agian sailburutzan sartzeko gogoetako bat.
sakabanatuta eta elkar muturka zeuden alderdi edo inkietude politiko ezberdinak gune aske eta lasai batean biltzeko nahi hori, ez? Eta gero, hortik aukera zabaldu zen UEUko bulegoan, maila administratiboan aritzeko. Gogoratzen dut Mikel Aizpuru eta Joserra Aiartzagaz eukin eguela aurrez aurreko solasaldia eta elkarrizketa, ni erdian, Mikel hemen, Joserra hemen, piratzen eman alde batera eta bestera, eta apurruet txiki sentitzen nintzen, oso gustora eurekaz, eta, orduan, ez dakit, hautaketa prozesu baten ostean, erabaki izan neu sartzea, eta, hainbat urtez egon da nau. Oso UEUn lanean pasatu doazan urteak goratzen doazanean, irripar bategaz goratzen doaz, hori holantxe da. Edozein bizitzako beste horre gehienetan bezala ze, gure gora bera ekaz, batzuetan gustoko gauzak egiten eta beste batzuetan toketan zana, naiz eta oso gustokoa izanez. Goratzen doaz oso aberasgarri moduan, lehen komentatu duan moduan, bakotxak dekogu gure izakeria, nirea oso multidisciplinarra da, eta UEUk eskaintzen jostena hori ere izan zen. Gauza ezberdin asko egin behar direzelako. Oso giro familiarrean lan egiten da, harremanak oso sakonak dira. Eta, gero bebai bildur puntu bategaz bebai, gure lana edo lotuta egoalako deialdi ezberdinetara edo matrikulazio kantitatea horren jantzan edo, eta momentu horiek izaten ziren apurbe etorkizuna zalantzan ipintzen zen horietakoak, ez? Lehen komentatu da, irripar bategaz labur bilduko neukez. Bazkietu gehin nintzen hasieratik. Unibertsitateko garai horretatik. Bazkietu nintzen, ez dut inori motorra salduko bazkietu nintzela zera egitasmoa laguntzearrena eta beste, usurra izango zen. Besteak beste, enegulako bere osotasunean egitasmoa ezagutzen. Bazkiditu nintzen, gehien bat interesatzen jatan informazioa jasotzearren, ez da oin moduan, sare sozialen bitartez, formato digitalen bitartez informaziora nahi izan ezkero oso akzeso zuzena dekogu, orduko denboratan, etxera, postaz edo kartelen bitartez, eta, geroraia bai emailan bitartez, lehenik eta behin, informazioa jasotzearren nire ikasketak euskaraz aldez aurretik jasota euki izan dodazalako, eta segidu gure neguelako alor horretan urratsak emoten, orduan interesatzen jatean. Eta gero behin ezagututa,
zer egiten zan eta egiten zan horretan parte hartu nahi nebalako. Eusko Jaurlaritzako hezkuntza saila hasi zanean egitasmo horregaz, gugana jo zeuriela, gugana jo esaten dutenean, UEura, igual beren beregi Lore Herriondo eta Xabier Isasiren gana, eurek zirelako orduko denborako, bueno, UEuko irudi publikoena esan daigun, eta aldi berean bebai, hezkuntza ez unibertsitarioko alor horretan, puntako adituak eta arituak esango geunke. Eta hezkuntza sailak egitasmo hori gure izan zeban martxan ipini, eta, klaro, formakuntza hori emoteko ez zegoen jende prestatua, eta UEuren gara joseurien. Gaur egun igual jende formatuagoa dago alor zabalago batean, ez dira inbeste konzentratzen UEun, orduko denboratan bai. Alan dabe irudituten jata UEu jarraitu aldeula izaten hezkuntza ez reglatu horren bilgune, edo igual bilgune berba hori erabili barik bideratzaile. Gaur egun ikusten danez, formakuntza ez da amaitzen unibertsitatea amaitu eta ondorengo urtean, edo lanean hasten zaren, beti etengabe egon behar zara formatzen eta prestatzen. Eta horrek eskatzen deu berritasun bat, beti egunean egotea, eta agian hori izan daiteke, bide interesgarri bat. UEuren ekarpen handiena niretzako da, gaur egun ezagutzen dugun hezkuntza, euskarazko hezkuntza, esango neuke ez bakarrik unibertsitate mailan, ez unibertsitarioan ere, ez ditzatekela holan izango UEu existitu ez balitz. Imaginatzen dut gaur egungo irakasle asko unibertsitatean ari direnak UEuri esker euskaldunagoak edo direla eta materialgintza alorrean bebai zer eskaini aberatsagoa eukin dekiela gaur egun. Eta gaur egungo unibertsitate askoren euskarazko eskaintzaren akuilu izan dela UEu. Eta UEu horratzean izan ez balitz, eta izango ez balitz, igual beste modu batean, motelago, ez dakit zelan esan, baina beste modu batean izango litzatekela. Nik ikusten doda hiru plano ezberdin eta osagarriak esango neuke. Alde batetik, euskarazko eskaintza unibertsitate mailan ez dago guztiz osatua, ez bakarrik eskaintza akademiko alorrean, baita materialgintza alorrean be. Eta horregaz batera, ikerkuntzaren alorra irudituten jata oso batera doazela, eskutik doazela, bata eta bestea. Eta zergatik ez, aintzindariak izatea ikerkuntzaren alorrean. Betiko lez horretarako behar da atzetik patrozinioa eta diru laguntza eta
Eta esango neuke, bueno, alde horretatik, bueno, noizbait izan beharko lukela aukera bere eskaintza propioa bideratu ahal izateko. Nik uste hori dela faltaiakon, bueno, urrats sendoenetako bat. Eta gero beste aldetik iruditzen jata bai, irakaskuntza ez unibertsitariorako erreferente handia izan daitekeela. Ze, bueno, gaur egun zorionez gero eta profesional eta aditu euskaldun gehiago dekoguz, eta euskal komunitate potente baten barruan, eskaintza aberatsa izan daiteke lehen komentatzen gendun etengabeko formakuntza horretan. Eta etengabeko formakuntza hori ez da izan behar bakarrik irakaskuntza ez unibertsitarioko profesionalei begira. Edozein profesionalari begira bai. Gaur egun jende autonomo asko dago lanean, edo beste barik etxean, bere lanak egiten, edo aparteko jarduerak egiten dituena, eta, bueno, izan daiteke, gaur egun itzelezko eskaintza dago internet mailan, nahi izan ezkero, edozein ikastaro egiteko. Euskaraz informazio hori edo aukera horiek topatzea gatza izaten da. Eta, aukera horiek izan aldire presentzialak edo ez presentzialak. Edo bietako nahazte bat, edo nik hiru alor horretan ikusten da zerronkak. Batzuetan oasi bat da, beste batzuetan itsaso sakon bat, gauza edo egitasmo txiki eta handi bat aldi berean. Batzuetan beldurrez begiratzen dut txikitasun horretatik handitasun horretarako salto horretan bere izaera galduko ete dauen. Eta beste batzuetan handi izateko nahi hori errealitate bat izatea gureko neuke, ondinokarren eta gaur egun gurasoa naizen aldetik ikusten doalako gure seme alaberentzako ondinokarren euskarazko ikasketak, eta ez bakarrik alderdi linguistikotik, baizik eta hezkuntzaren beste optika batetik jasotzeko baldintzak ez direla ehuneko ehunenak eta norberak gauza bat edo beste hautatu ahal izateko modukoak.